Liskarri gabe igaro zen atzo Irakeko Kurdistango eskualde autonomoko independentziari buruzko erreferenduma. Emaitza ofizialak etzi arteko epean jakinera zegoak dira, baina masut Bartzani presidenteak erreferendumaren sustatzaile nagusiak lehenbiziko helburua bete zuen parte hartze ahondia izan baitzen. Botorako eskubidea zuten bortzko mairu milioi herritarretatik, euneko irurogeita emez hortziko mazazpiak parte hartu zuten e antolatu duen batzordearen arabera. Aurrik uspenek dioten ez bai aldeko bozka galientuko da baina, balizko kasuan alere, ez da jakina eskualde autonomoak independentzia zein neurritan gauzatu alizanen duen. Erreferendumaren eguna liskarrik gabe joan bazen ere, dagoeneko irakeko agintariek erabaki dute erreferendumaren aurka mugimendu militarra agintzea. Erdogan Turkiako presidenteak mehatxu egin du armada bidaltzearekin eta gainera iragarri du eskualde autonomoko petroleoaren mugei bidea itxiko diela. Irango gobernuak ere muga itxi du Irakeko Kurdistanekin eta Siriakoak egin bezala erreferenduma referenduma du. Galdeketaren inguruko emaitza ofiziala kortzegunetik aitzinera argiteratuko dira.